Aktualitatea irakasleen begietatik. Ekainaren 12an egingo dute Baxoa sehaskako ikasleek. Hainbat itzuliren ondoren eta Parisek esandakoaren arabera, badirudi matematikako azterketa euskaraz egin ahal izango dutela, azkenean, oraindik ezer erabat ziurra ez baldin bada ere. Ikasleek esan dute ez direla hasi, eta Baxoa osorik euskaraz egin nahi dutela. Nola ikusten duzu afera? Aurtengo Baxoa dela eta aurrerapenak egon dira Frantziako gobernuaren partetik euskeraz egiteko. Hasiera batetan, espezialitate bat eta askoaren zati bat euskeraz egitea onartu zuten. Aurrerago, matematikako azterketa ere, zalantzan zegoena, euskeraz egitea onartu dute. Hala ere, sehaska ikastolako ikasleek, azterketa guztia euskeraz erantzungo dutela, aldarrikatu dute. Desobedientzia ekintza honen zergatia oso sinplea da. Euskeraz ikasteko eskubidea baldin badute, zergatik ezin dute azterketa euskeraz egin. Inoiz baino gehiago, elkartasuna adierazteko momentua da, eta Frantzian kontutan izan dezaten iparraldeko egoera linguistikoa. Euskeraz ikasten duten ikasleentzat eskubide bat delako azterketak ere euskeraz egitea. Unibertsitaterako sarbide probaizpide dugu komunikabide guztietan, eta horrekin batera zeta belaunaldiak pairatzen duen estres emozionala edo osasun mental ahularen estereotipoak. Baina Baxoa euskaraz egiteko borrokan dabiltzan gazteak ez dira euskorrak, indar eta kontzientzia politiko harrigarria erakusten ari dira. Ez dute lekuko aurrengoen esku utzi nahi. Euskal hiztun osoak dira. Euskara eta euskal kultura egunerokoan bizitzeko autu kontzientea egiten dutenak, gure hizkuntzak pairatutako gutxitze prozesuaz jabetuta. Duela 35 urte, Nafarroan selektibitate euskaraz estrainekoz egin zuen ikasle horietako bat naiz. Hegoaldean normaltasunaren ilusioan bizi gara. Izan ere, Madril zein Pariseko estatu zentralistek azterketa nazional eta bateratuen alde egiten duten bakoitzean, hizkuntza hegemonikoak lehenesten dituzte eta oso azkar egin dezakegu atzera. Iparraldean ikusi dugu, 80ko hamarkadan lortutako eskubide xumeak, 30 urte beranduago galdu zituzten berriz ere hutsetik borrokatzera behartuz. Ezin gara fiatu. Baxoarekin gertatzen ari dena hitz batekin definituko nuke. Ausardia. Froga hauek bakarkakoak izaten dira eta norberaren etorkizunerako ikasketa hauek pisu handia dute. Froga hauek prestatzen burubelarri aritzen dira gazteak, jotake. Txalotzekoa da kasu sozialen aldeko diren etika eta ideologia legearen gainetik jartzen direnak. Kasu honetan, gobernuaren aurrean aldarrikapen indartsu bat egiteko, ezinbestekoa da bakarkako indar horiek kolektibo batean bihurtu eta desobentzia ekimenak aurrera eraman. Kasu honetan horrela izan da, eta Paristik onartu dute matematikako frogak euskaraz egin eta zuzendu izatea. Hori urrats positiboa da eta ontzat ematekoa, noski? Bistan da kolektiboki lana egiteak modu antolatu batean fruituak ekartzen dituela. Gure hizkuntzarekin inoiz ez dugu bide erraza izan, eta lanean jarraituko beharko da. Eta sehaskak esan duenez, ez dira horrekin konformatzen, eta ausartak izanez lanean jarraitu behar da. Lanean jarraitzeko edabe berdina erabiltzen jarraitu daiteke. Indar kolektiboak batuz eta ausardiaz. Baxoa osotasunean euskaraz egiteko egunarekin amesten jarraitzen dugu.